Natura 2000 sarea osatzen duten eremuak Europar Batasunak biodibertsitatearekin duen konpromisoaren erakusle da. 27.384 leku lurraldearen Europar Batasunaren 118%. Euskadin 45 eremu ditugu natura sarean, 1500 kilometro karratu, lurraldearen 20%, balio handiko estuarioak, ibaiak eta basoak. Natura 2000 sarean egoteko, Txingudiko hau bezalako habitaten osasunarekin konprometitu beharra dago. Habitatarekin eta bertan bizi diren animalia eta landare espeziekin. Bi izen dituzte, kontserbazio eremu bereziak eta hegaztientzako babes bereziko eremuak. Giza jarduera eta biodibertsitatea uztartu behar diren hau bezalako 45 eremu, gure ongizatearen oinarria.